Maketa ezberdinak egiten ditugunean, horri ezberdinak ere txerta ditzakegu, kasu honetan adibidez. Horri bakarra dugu, baina beste bat gehitu nahi bali badugu, agrega una pagina nuevari ematen diogu, eta sortu egiten da. Era berean ikusten badugu, formato hau mantendu nahi dugula, baina aldaketa txikiren bat sartu nahi dugula, horri hau bera ere kopiatu egin dezakegu. Honi eman da, kopiar esta pagina, eta berago kopiatu egiten digu. Berriz ematen badiogu, berriz kopiatuko digu, eta 1, 2, 3, eta 4 horri izango genituzke kasu honetan. Horri hauek mugitzeko, ordena mugitzeko, gezi honi ematen diot, subir pagina, eta ikusten duzuenez, urdin hau goraka joan da. Eta berean, beraka mugitu nahi badut, bajar pagina ematen diot, eta jetxe egiten da. Bukatzeko, hau denak ezabatzeko, horriak ezabatzeko, zaborrontziari eman, borrar esta pagina, baina kontuz, eta ezabatu egiten da. Horrelakorik gertatzen balin bada, eta berriz ere bueltatu nahi balin baduzue, deshazerri eman, eta horria ikusten duzuen bezala itzule egiten da.